Euskaldunok, ondo dakigu, beste batzuek hartzen dituzten erabakiek zenbat baldintzatu dezaketen Euskararen egunerokoa. Ondo dakigu baita ere, Euskal Herriko zein kanpoko erakundetan hartzen diren erabakiek Euskararen etorkizuna baldintzatu dezaketela. Gizartean gauzak aldatzen direnean, Euskararen etorkizuna ere baldintzatu egiten da. Gurea bezalako hizkuntza gutxiagotu batek, bestelako babes neurriak eskatzen ditu. Etengabeko irautza digitalak baldintzatutako mundu batean bizi gara. Euskal Herrian bizi diren haur eta nerabeak, pantailez inguraturik jaio eta bizi dira. Eta horietan, Euskara ez badago, Euskara arriskuan dago. Gaur egun, hizkuntzaren eta kulturaren transmisioa, neurri geroz eta handiagoan, ikusentzunezkoen bitartez egiten da. Ikusentzunezko kontakizun propiorik ez duen herria ez da existitzen. Euskara ez da museoetan edo kristalezko kutxetan erakusteko zerbait. Euskara hizkuntza bizia da eta hizkuntza bizia izan behar da. Horrek derrigor eskatzen du interneten, sare sozialetan, ikusentzunezkoetan sendo egotea. Eta hori horrela izan dadin, lan egin behar dute erakunde guztiek, bai Euskal Herrikoek eta baita Europakoek ere. Euskara gure pantailetan ere, sendo egoteko bermea izango da EH Bildu. Baina mundu digitalean ditugun erronkez gain, administrazioan, lan munduan, kalean, Euskara bizi berritzeko, beharrezkoa da Euskal Herri luzezabalean eta baita Europar Batasunean ere, Euskara hizkuntza ofiziala izatea. Euskara Europar hizkuntza bat baita, eta euskaldunok ez baitugu beste hizkuntza batzuk hitz egiten dituzten herritarrek, baina eskubide gutxiago merezi. Gure hizkuntza Europar Batasuneko hizkuntza ofiziala izan dadin egingo dugu lan. Horrela, Europar administrazioan, kultur sustapenean, ikusentzunezkoen sorkuntzan eta beste alor guztietan gainontzeko hizkuntza ofizialen trataera jasoko luke euskarak. Euskaldunon eskubide eta aukera berdintasunerontz pauso garrantzitsua emanez.